Bueno, hemen bildu gara, askiarako, ez? Langabezi handia dago, eta, bueno, eta ez da langabeziagatik bakarrik, ez? Eta azken finean, demokrazia uste duta dago, guk uste dugu, politikoek ez gaituztela gure burua defendatzen administrazioetan eta parlamentuetan, eta bueno, eta badala garaia jendea ateratzeko, borrokatzeko kalean, eta nik uste dut dela movimendu internazionalista bat, hemen jendea dau leku guztietatik, kolore guztietako jendea, eta nik uste dute hau ez dela amaitzen domekan, ez? Nik uste dute hau heldu behar dela Europara, movimendu internazionalista bat izan behar dela, eta bueno, heldu behar garela Bruselasera eta Europara, ez? Hore jende guztia batuz, ez? Hemengo jendea euskaldunak, frantziarrak, ingelesak edo dalakoak beste mugimendu batzuk Europara Bruselasera heldu eta antxe politikariei esan uste duta daudela kapitalaren eta bankuen aldeko politika egiten dituztela eta haie babesten dituztela herritarrak babestu berrean. Eta hori da osi.